Ikutik etorri da, Aratz Mugertza, Arratsaldeon Aratz. Aratz Mugertzak txapelketa guztietan parte hartu du, aurreko bietan finalista izan zen. Azpeitiko zezen plazan jokatutako final handianan izan zen. Esan behar da, datorren astean Irunen hemen dauden bi kirolari hauek, jokatuko dutela Gipuzkoako txapelketa estrainegoz jokatuko da Irunen eta datorren astean izango da. Eta Euskal Herriko txapelketa berriz, irailean 3an da final aurrekoa, Azpeitiko zezen plazan, eta finala irailean 23an uste eta 24an izango da. Eta han izango da gure hurrengo protagonista, Zumarratik dator Xabi Zaldua, Arratsaldeon. Xabi Zalduak ere 3 txapelketan, 3 txapelketan parte hartu du, hartutako guztiak irabazi ditu, aurreko 3etako txapelduna dabea, iaz ez zuen parte hartu, pixkat aurretik apustua jokatu zuen, eta aurten izena eman du, lehenengo kanporaketatik sartu berri izan da, kanporaketa bat jokatu dute, berak atera zuen denborarik onena, eta irailean 3an han izango da berriro ere finalerako sailkatzeko, baina kontu horiek utzita eta aipatua ze kirolaria ditugun gaur hemen, hasi aurretik berriro ere gogoratu behar dizuet egin beharreko lana. Lehendabizi 15 harri jasoko ditue, 15 harri. Bigarrena aizkor hartuko dute, 4 korte emanez. 3garrena txinkak, handauden txinkak, 50 kilo esku bakoitzean 6 plaza. Gero 20 buelta korrika emango dituzte, eta bukatzeko txandak hartuko ditugu, eta hoi zozketa egin barko du horretik bate jun edo ez. Ikusiko dugu hor zozketa ingo dugu, horra aiatzen ganen, zeinek hartu, zeinek heldu lehendabiziko harriari.